bakea hemen lortu nahian gaude. Bada modurik sueten izanik, irten bide bat badute Irlandan, noiz baita bian Euskal Herrian. Zueten aldia, pausu aldia, bake asmoei begira, baina horrenik ez dakintaririk egoera honetatik ateran nahi duenik pan-pan. Preso guztiak kalera, pan-pan. exilenduak etxera. Karrera berdina mantentzen dutenek, diskurtso berdinak askatzen dituzte, eta betiko aitzakietan mugitzen, ezak ez du hauen gogoa makurtzen. Herri biak batera, orain da gure aukera. Irlandarrak gurekin, gu ere haiekin, aurrera!